Bueno, guri, gaia bera baino, gustan zitzaigula jakina, deigarria egiten zitzaiguna zen guzti honekin zen, bueno, berez guk ez genuen ezagutzen, hau jaio zen, orain dela urte batzuk, ja, 2011, 2012, 2011, 2011, dokumental bat ikusi genuen, 30 años de oscuridad, orain gure Andaluziako koproduktorek egindakoa, Irusengoko gure koproduktorekin, eta dokumental hortan kontatzen zen, Sator hauetako baten historioa, ez da? Eta guk ez gure ezagutzen, eta Jose Mariak ikusi, eta berehala esan zuen, jo, ba, behar bada egin zitekela fikzio bat historio honekin, ez da? Eta guri, historia deigarria egiten zitzaigun, baina bat ipat gustatzen zitzaiguna zen nola egin daitekeen alegoria moduko bat beldurrari buruz, ez da? Eta hori, ba, bueno, nola beldurra sartu daitekeen pertsonaten gorputzan, eta nola dan hori kontrolatzen oso zaila, ez da? Eta orduan, bueno, hori da niretzako pelikulak plantatzen duen reflexio interesantenetako bat, edo behintzat behin izan da akudioa pelikula hau egiteko, hobetu esan ez da. Bai, batez ere da ikuslea ez jarri izkutatuaren azalean, ez? Eta alde hortatik gure erronka handienetako bat zan, ez? Nola kontatu 30, kasunetan 33 urte hauek, ez? Etxetik atera gabe. Guri gustatuko litzaiguke jendari interesgarria sortatzea, hori lehenengo, ezta? Eta gero, ba, beti bezala, plantatzen ditugu pelikulak, hori gustatuko litzaiguke behintzat pelikula bat egitea gero jendeak etxera eraman dezakena, ezta? Eta hortik aurrera, ba, bueno, zerbait bere gorputzean zerbait astintzea edo behintzat buruan zerbait sartzea, ezta? Hori izango litzateke gure nahirik nagusienetako bat. Karo, entretenitzea ere bai importantea da eta gustatuko litzaiguke jendeak ondo pasatzea pelikularekin, ondo, esan nahi, ez kagotxartea, esan nahi, azkenean ez da komedia bat, nahiz eta badagun momentu batzutan, edo pentsatu nahi badura baitula komedia rasto batzuk. Baina, bueno, beti ere oso zaila izaten da gauza hauek baloratzea, ez da, gauza bada zuk zer nahi zuen, eta gero jendeak nola perzibitzen ditu. Baloratzen dugu oso positiboki, ez da, guretzako beti da erronka bat, ez da, zinemaldiari pelikula aurkeztea, eta bere baiezkoa esatea, ez da, orduan ba, zentzortan oso pozik gaude. Jendeari iruditzen zaio behar bada hirugarren aldia delako, ba, ja ez digula ilusiorik egiten, eta ez da horrela, ilusio beren jaiten digu. Eta egia esan, ba, loreak ba, izan zala berezia, lehenengo aldia izan zalako, baina gero aldiarekin ere kristo nien usia mantzigun, eta kasuntan berdin, ez da, orduan ba, pozik gaude, ez da, eta, bueno, egia da, irutan izan garela, baina, bueno, ba, beste batzuk gehiagotan izan dira. Júramelo.